Hizlari sarritan ibiltzen da batean eta bestean, ekologiaren gai diferentekin. Eta, gaur Euskal Herriko ingurune naturalaren etorkizuna hitz egingo dugu, ez? Pixka bat goizeko saioa behar bada barne biltzeko eta ia ze etorkizun dugun. Eskerrik asko, konbiteagatik. Lehen Unaik aipatzen zuen jasangarritasunaren hiru hankak, eta aipatzen zuen ekologia, gizartea eta ekonomia, eta erakusten zuen ekonomia, normalen askoz ere gehiago hartzen dela kontutan. Nik nire deformazio profesionala dauzkat, eta hasteko galdera planteatzen dizuet. Zer ikusten duzute hor? Hau, jende askori erakutsi diodan argazki parea da, eta denek esan diate orain arte erreka zikin bat ikusten dutela, ibai zikin bat. Bide batez, horia, garai baten hemen ere, horrela pasatzen zen. Nik ikusten dudana, ez da, noski bai, ibaia zikina dago, baina ikusten dudana da gaixorik dagoen gizarte bat. Ez da problema, ingurumen problema bat, da, problema sozial oso larri bat, eta ezpeda zute sinesten, ez dakit agian gela hontan izango da, mutiko hau, seguro usur bildarren badela. Orain da, 50 urte onartzen genitun ingurumen kutsadura mailak, degradazio mailak, gaur egun ez genituzke inolaz ere onartuko, ez? Eta hori gainera onartzen genuen gizartearen edo ekonomiaren mesedetan, ez? Hori zen gure ongizaterako ordaindu behar genuen prezioa, eta nik uste dut guztiz dikotomia faltsua dela. Ingurumena errespetatzen ez duen gizarteak ez du bere burua errespetatzen. Eta honek erakusten dit niri, etorkizunean ingurumenak gero eta garrantzia handiago hartuko duela. Bestea beste, Elisak eta erakutsi duten bezala, gero eta larriago eukiko dugulako, klima eta aldatzearen poderioz, baina gainera, gizarte bezala aldatzen ari garelako eta gero eta eskakizun handiago dauzkagulako, nik zer dakit, berdintasunean eta horlako beste gauza batzutan. Orduan, ingurumeneari begiratzen badiogu nola doa munduan. Hau artikulu famatu bat da, 2017an mundu osoko milaka zientzilarik sinatu genuna, eta izenburua da gizateriari bigarren abisua. Lehenengo abisua izan zen 1982an, Rioko gailurra izan zenean, orduan ikusi genuen kontua gaizki zegola, espezia galtzen ari ginela, klima aldatzen ari zela, eta neurri mordoska bat adostu ziren. 25 urte beranduago, autore hauek begiratzen dute zer aldatu den, nola bete ditugu neurri horiek, eta ari ote garen konpontzen 25 urte lehenago markatutako helburuak. Eta emaitza edo ondorio nagusia da ez. Kenduta ozonoa desagerrarazten duten sustantzien isurpena, beste guztian oso gaizki goaz. Eta honek erakusten duena da, gaizki gabiltzala, erreakzionatzeko denbora itzen ari zaigula, eta bereziki hau lotuta dago, daukagun hazkunde ereduarekin, hazkunde esponentzial bat daukagu. Orain da urte gutxi batzuk ere aterazen beste artikulu hau oso famatu egintzena, Rockstromena, saiatzen zena bilatzen munduak jasangarritasunerako ze muga dauzkan eta non gauden muga horiekiko. Eta muga hemen lerro honek markatuko luke, eta hainbat kontutan, esate baterako, karbono isurpenetan guztiz gaindituta daukagu. Kontua da, artikulu hau aterazen ezkeroztik, beste aldagai horietako batzuk oraindik mugara iritsi ez zirenak, ja gainditu ditugu. Eta gainditu ez baitugu 5 urtetan gaindituko ditugu. Zergatik? Gure gizartea sistema piramidalean dagoelako oinarrituta. Orain da gutxi sartzen ditzen Wikipedian eta bilatu nuen sistema piramidal edo eskema piramidala, eta bakizute zenbat timo eta bar dauden horren inguruan, baina eske gure gizarte osoa da sistema piramidal bat. Gauza bakarra neurtzen dugu, erabiltzen dugu neurtzeko gizartearen martxa, eta da barne produktu gordinaren hazkundea. Eta definizioz hori da sistema piramidal bat. Mantentzen baldin badugu hazkundea nahi duzutena, 1,2, 1,1 edo 1,5, mende batera mantendu hori, eta noski horrek guztiak atzean daukana da isurpen batzuk, naturaren handeaketa bat, eta hainbat, ez? Orduan, honek niri iradokitzen dit, oso azkarro hartu behar dugula bide txarretik goazela, baino ez bide txarra Elisak erakusten zuen, poliki-poliki itxas mailan nola ari den aldatzen, baina kontua da,
etengabe gure prebisio guztiak gainditzen ari garela gehiago azten pentsatzen genuena baino. Eta niri horrek iradokitzen dit, desazkundea beste biderik ez dagoela. Ja, erantzunez ikastara daukan planteamenduari. Baina pixka bat goazen habitat edo ingurune naturalera, nola dago gure ingurune naturala. Hemen ere askotan daukagu pertzepzio bat, ez dakit, gaur egun usoak ikusten ditugu, paga usoak edozein lekutan, eta badirudi oso oberantz goazela. Ibaia, jaztu garai baten zeukan kiratsa, eta ja beste gauza bada, ez? Bai, atal batzutan hobetu dugu, gera aipatuko ditut batzuk, baina oraindik Europa mailan begiratzen baldin badugu, hemen daukazute Europako habitat arteztarauen agertzen diren dauden habitatak, eta gorria da oso txarra, horia da eskasea eta berdea da ona. Eta begiratu, berderik ia ez dugula, berde bakarrak ikusten dira, Grezia, Rumania eta horrelako lekutan, eta Europako mendebalde guztia dagoela nahiko egoera kaskarrean. Zumari ematen badiogu eta begiratzen baldin badugu, eaen nola gabiltzan, hemen daukezute Euskadiko ingurumenaren adierazlen taula, eta biodibertsitateari begira, ez daukagu baso mota bakar bat ere kontserbazio egoera honean dagoena. Ez da bat ere. Eta, begiratu ezkeroz, hor hainbat eta hainbat arlo daude, oso egoera kezkagarrian daudenak. Baso naturalei errepartzen baldin badiogu, hemen daukazute Nafarroak egindako balorazioa, hemen dira baso habitat artezarauan dauden baso motak, hemen Nafarroa eta hemen Euskadiko erkidegoa. Nafarroan bakarrik eman dute oraingoz balio orokor bat, Euskadiko erkidegoan legeari jarraituz, ikusten dute zein den baso mota horren banapenarea, azalera, segitura daukan, eta bar. Eta hau, hemengo kudeatzaileek, ikasi behar izan zuten, ze lehenengo Bruselastik estatuei galdatzen zaie, estatu bakoitzak gure kasuan autonomiari galdetzen dio, eta galdera da ze egoeratan daukazute, esate baterako aristiak, edo pagadi azidoak, edo altzadiak, ez? Eta erantzuna zen asko dauzkagu. Ez, parkatu. Ze egoeratan dauzkatzuten, ez zen bat daukazuten. Denak dauzkagu ziurtagiriarekin, jasangarritasun ziurtagiriarekin. Ez, galdera ez da ustiapenaren ikuspuntutik zein den egoera, baizik eta kontserbazioaren ikuspuntutik zein den egoera. Eta hori zer da? Hori da bestea beste begiratzea zein den habitatoien egitura eta bar, eta egiturari begiratzen baldin badiogu Euskadin, denak daude egitura txarrarekin. Beraz, uste duguna, baina ingurune handeatugoan bizi gara, lehen unaik aipatzen zuen, Arabatar batentzat Gipuzkoa da, ez? Leku... Eta Arabar ez dago horren ongi, Arabarrek uste duten abezin ongi. Hale. Egia esan, gauzak aldatzen ari dira, eta basoen kasuan esate baterako onerako aldatzen ari dira. Bertako basoa, gero eta gehiago daukagu, gero beste atzerritiko baso ez zitzen dut, baina bertako basoa gero eta gehiago daukagu, eta egia da baita ere, bertako basoien heldutasuna eta hobetzen ari dela, momentuz, eta ikusi beharra dago, ze gertatzen den klima aldaketarekin, ze punturainokoa den, eta bertako basoak horrei eusten aldion edo ez. Baso ez hitz egin da, baso gintzaz ere hitz egin nahiko nuke, hemen badirudiolako dikotomia bat daukagula, kontserbazio, edo ustiapena, eta baso gintza, ez dut esan beharrik, izugarrizko krisian dago. Aipatzen da 2018an edatu zen banda marroia eta bar, aztu egin zaigu, 2006an izan genuen problema fusariunarekin, eta izan ditugun beste pila bat. Hau da, krisia oso zarra da. Eta gaur egun ikusten ditugun paisaiak, benetan kezkagarria dira, ez soilik naturaren ikuspuntutik, baizik eta baitare gizartea eta ekonomia eta sektore oso baten ikuspuntutik. Eta orduan, nire galdera da nola arraio iritsi gara ona. Ze urte askotan, haitu duguna da, gure basogintza sektorea eredugarri zela, Europarren inbidia, eta egun batetik bestera hori dena desagertu eginda. Desagertu, zero. Eta orduan, nire ustez, iritsi gara ona batetik gure ereduaren onurak exageratu egin ditugulako.
hain onak ez ziren. Edo kontuak ongi ateratzen bagenitun, gauzak ez zeuden horren ziurrak. Bestetik, zentratu gara ia bakarrean, espezie bakar batean, insinizpinua. Eta badakizute, ze arriskutsua den, arrautza guztiak saski batean jartzea. Hau, ekonomilariek oso ongi dakite. Baina, ekonomilarien eredua jarraitzen duten forestalistek nunbait ez. Gero, nire ustez baita ere kudeaketa gehiegi intensifikatu da, gero eta kudeaketa gogorragoa da, eta gero beste gauza bat, askotan aipatzen da, eske baserritarrak, baserritarrak eta baserritar ez direnak. Hemen daukazute, eaen, ze proportziotan dagoen lur publikotan eta pribatutan, zuaitz eksotikoen landaketak. Araban, lur pribatuen 40% dira pinudiak, eukaliptadiak. Lur publikoen 15% bakarrik. Gipuzkoan 171 eta 155. Eta Bizkaian 176 eta 175. Baso politika berbera egiten da lur publiko eta pribatuetan. Ez da ikusten, zuaitzoien atzean dago Handatza mendia. Nik askotan erakutsi ditut horko argazkiak. Eta galdetu dut, hau zer da publiko edo pribatu. Eta beti esaten dute, hori pribatu behar du. Dena pinudi badelako. Ba ez? Bizkaiko Foru Aldundiak hor, beste politika edo, politika intensibo bat dauka, ez? Nora doa, nola ari da aldatzen dau? Bueno, sistema bat gainbera etorri zaigu, eta sektore hartzen ari den erabakia da sistema horrei beste tuerkari beste buelta bat ematea. Ari da pasatzen, pinuditik eukaliptora. Hemen daukazuten nola ugaritu den eukaliptoa azkeneko hamarkadatan, eta azkeneko urtetan are gehiago areagotu eginda. Iaz bakarrik Gipuzkoan bikoiztu eginda eukaliptuen estaldura. Eraneun ikasi dut, honen inguruko beste udaga ikastaro bat izan da, eukaliptuen ingurukoa, eta gauza, orain ari dira bi espezie sartzen, eukaliptus globulus eta nitens, globulus omentzen ona, eta orain ari omen dira sartzen nitens bazter guztitan, ez zuten gehiagia azpimarratu, baino, eske, gaixotasun gutxiago dauka. Claro. Orduan, globulusa ere hasi da problemak ematen. Eta horrek esan nahi du, nitensak ere, hemendik urte gutxira, bere problemak izango ditula. Berriro ere, saski zaldatu dugu, baina arrutza guztiak saski batean, ez? Eta honek guztiak islatzen duena da, ingurunaren intensifikazio bat eta industria forestal handi baten indarra. Honen, ingurumen ondori buruz, orain da urte pare bat, Jaurlaritzak eskatuta txosten bat egin genuen. Taula honek biltzen du txosten horren emaitza. Ez duzute ikusiko, ez du askoa jola. Lerroitako bakoitza da aldagai bat, hegaztiak, lurreko fauna, arrainak, eta bar. Eta kolore urdina da eukaliptoak hobeak direla beste baso motak baino. Berdea da urdina asko zobeak, berdea pixka bat hobeak, grisa antzekoak, horia pixka bat okerragoak, gorria asko zera okerragoak. Urdin bat ez genuen topatu, berde bat dago hemen, puntu bat esan nahi du, ez dela oso informazio sendoa, eta puntu asko da oso informazio sendoa daukagula gai horri buruz. Eta hor, fijatzen bazarete, bi kolore mota ikusten dira horiak eta gorriak. Bai? Sektorea ari da asko azpimarratzen baso abandonatuak omen dira arazo handi bat, Euskal Herrian. Eta ez dut esan nahi baso abandonatuak inon ez direnik arazo, zenbait lekutan badira, edo lur abandonatuak, baso abandonatuak baino. Eta esate baterako, Leon, Zamora eta olako lekutan askotan etortzen da gero olako sastrakadi bat, baino ez dago bertako zuaitzen azirik. Hemen edo zen leku uzten denean, oso denbora gutxian bertako basoa dator. Hemen daukazutena da Leitzaran. Hor, Gipuzkoako Foru Aldundiaren mendi bada, hektarea pila badaude, orain da 20 urte, 25 urte hori dena pinudi batzen. Pinudiak kendu egin dute, pinuak atera, eta utzi egin dute basoa. Eta ikusgarria da. Joan, eta begiratu. Ze dibertsitatea daukan, eta hau da hemen, berez, daukagun klimarekin eta bar, izugarrizko gaitasuna dauka basoak berreskuratzeko. Eta ingurumenaren ikuspuntutik, horrek ez dakar inongo problemarik. Ekonomia beste gauza bada, hori hortaz ez nahi sartuko.
Eta horri esker ari dira gertatzen beste hainbat gauza. Hemen daukazutena da Bizkaia, eta Bizkaian ze lekutan dagoen okil beltza. Okil beltza orain da 10 urte Bizkaian ez zegoen. Eta Gipuzkoan oso leku gutxitan, oso baso zaharretako espezia da, eta bueno, poliki-poliki zabaltzen ari da. Bestea beste, hil diren pinudi hoiei esker. Ez? Orduan, natura ari da alden denean bere bidea berreskuratzen, abandono horren horri esker. Eta gainera baso hauek karbonoa metatzen dute noski, eta gero zeinek esan du abandonatuta daudela. Azten ari dira, nahi dugunean moztuko ditugu. Horiek ustiagarria dira, ez dago debekatuta horiek ustiatzea. Abandonatzen ari dena bai da landazabal atlantiarra. Baserriak ari dira usten, pinua eta eukaliptua eta sartzen da, asko aipatzen da, baserritarraren osagai bezala, bueno, bai, baina bereziki leku bat ikusten baldin baduzute, dena pinuz estalita da baserria abandonatu egin dela. Edo eukaliptuz ikusita lehen aipatzen genuen Plentzia eta inguru hortan, dezke ja baserririk ez da geratzen. Eta horrek dakar ingurumenaren aldetik izugarrizko problema, ze landazabal atlantiko esaten diogun hori da oso paisaia interesgarria, oso habitat dibertsua, kulturaldetik garrantzia handia zeukana, eta uste dut etorkizunerako garrantzia handia daukala ikuspuntu ekonomikotik, segun eta munduan ondik nora doan. Eta hor ikusten ari garena da hori, nekazaritzatik basogintzara pasatzen ari garela. Hemen daukazute argazki bat hau Bizkaian da, behiratu baserri hau oso ongi ikusten da, abandonatuta dagoela. Agian etxea ez, etxea oraindik bizitoko bizela mantentzen da, baina inguruko lur guztiak pinu dira. Hoi ez da baserritarraren salvazioa inolaz ere, hori da, baserritarrak bere lan utzi egin duela. Orduan, joera ikusten ari garena da, ekonomia familia derretik, ekonomia industrial mota batera, basogintzara lotutako batera, eta horri buelta emateko, Mirenek askoz gehiago hitz egingo du hortaz, baina kilometro zero bezalako, bertako produkzioa eta hori bultzatzea da dagoen bide bakarra nire ustez. Isurialdia pasatzen baldin badugu eta Mediterraneora baldin bagoaz, antzeko, baina nik ikusten dudana da oraindik ere intensifikazio gogorrago bat. Ari gara hor bai nekazaritza industriala egiten bete-betean. Gero eta gehiago, esate baterako, Nafarroko herriberan erregadioa zabaldu da pilaka, baina ez da erregadioa egiten alkatxo fateratzeko, baizik eta artoa egiteko, eta arto hori gero, Mirenek daki nora esportatzen den. Edo, badakizute ze istilu dauden makro etxalde horiekin, eta barrez. Eta egia da, momentu honetan, diru asko ematen ari dela, baina hemen gogorarazi nahi dut gauza bat, eta da globalizazioak denak kolokan jartzen duela. Momentu honetan, okerrezpan dago, Amerikatik, Brasiletik eta Uruguaitik soja pila bat ekartzen da Nafarrora, zerriak azteko, eta gero zerri horiek saltzen dira Txinara. Baina Txinak bihar erabaki dezake, zerriki gehiago ezorrestea Espainiari. Eta horrek kolpez, hankaz gora utziko luke sektore guztia. Orduan, iruditzen zait, hemen ere zer pentsatu daukagula gizarte bezala, posible ote den edo onuragarri ote den sistema piramidal honi esker edo honi beste bultzat ematearren, olako joku arriskutsutan sartzea. Gizarte oso bat horren menpe uztea. Eta honek bere implikazioa dauzka, esate baterako, hemen daukazute nola aldatu diren Europan ugariak diren hegaztien dentsitateak, eta, hau da, 1900 ikusten, ja, 80 urtetik ondera, eta basoko hegaztiak gorantz doaz, poliki-poliki, basoa zabaltzen ari delako hainbat lekutan, baina nekazalere mugetako hegaztiak desagertzen ari dira. Eta hemen, Euskal Herri Atlantikoan nekazaritza murrizten ari da, Gipuzkoa Bizkaian, iparraldean ez. Baina Europako leku askotan nekazaritza mantentzen da, eta alaren nekazaritza alorroietan bizi diren hegaztiak desagertzen ari dira. Zergatik, eskaiak falta dira, gero eta pestizida gehiago erabiltzen da, gero eta nekazaritza industrialagoa, gero eta nekazaritza intensifikatua egiten dugu. Beraz, nahiz eta
korin bezalako mapa batean, edo lurraren erabilera erakusten duen mapa batean, itxuraz ez den ezer aldatu, benetan gauza asko ari gara aldatzen. Gero eta modu intentsiboan ustiatzen baitugu ingurumena. Bueltatuz erreka eta ibaietara, lehen erakutsi zuet 70ko hamarkadako argazki bat, bueno, zorionez egoera hori irauli egin dugu, gaur egun askoz ere kalitate hobea daukagu ibaietan, hor daukazute urumea, eta gaur egun izokinak igotzen dira urumeatik. Hori pentsazina zen duela 20-30 urte. Eta hori egia da, gizarteak gainera beste modu batean begiratzen ditu ibai hauek, eta orduan horrek beste balio bat ematen die, eta gizartea bera egiten du hauen kalitatearen berme. Baina uraren kalitatea hobetu dugun bitartean, gauz asko kaltetu ditugu. Esate baterako hemen daukazute, ezkerreko mapa horrek erakusten dugu ze ibai dauzkagun kanalizatuta. Bueno, asko zere erresago litzateke egitea mapa bat, ze ibai ez dauden kanalizatuta. Eta habitat fisikoa etengabe aldatuz joan gara. Gero eta kanalizazio, estaldura eta horlako gauza gehiago. Eta hau aipatzen dut, ze honen inguruan bai etorri daitezkela aldaketa handiak denbora gutxian, segundetan nola begiratzen dugun ingurumena. Adibidez, CO2 isurketak murrizteko energia berdea bultzatu behar dugu, guztia gaude horren alde. Baina energia berde horrek, askotan badauzka horren berdeak ez diren implikazioak, goian daukazute itoizko urtegia. Asko gogoratuko duzute, ze iskanbilak ekarri zituen, herri bat osorik nola urperatu zen, eta bar. Hortara iritsi gabere, hemen daukazute ezkerrean, Gipuzkoako erreka honen aseguraski Añarbe, ezkerrako argazki honek erakusten du, erreka bere osotasunean, iristen da presa batera, eta presa horrek uraren 95% kentzen dio errekari, zentral hidroelektriko baterako. Eta ikusten duzute, zer gelditzen den, urzirripa txiki bat besterik ez, hor noski ez daiteke ia ezer bizi. Eta, bueno, badirudi argazki anekdotiko bat, baina Gipuzkoan bakarrik daude 60 bat zentral hidroelektriko, eta 60 horien artean ekoizten da gutxi gora bera 4 haizerrotak ekoitziko luketen energia kantitatea. Eta esate baterako hemen daukazute Leizaran ibaia, hau da Nafarroko muga, eta hemen dago Andoain, eta hor daukazute ibai sarea, eta dena lerro gorri hauek dira zentral hidroelektrikoen kanalak. Hau da mapa zehatz bat, mapa hori ekarri ezkeroz emariak erakusten dituen eskema batera, hau daukagu. Hau da, ibaian, plazaolan sartzen den uraren ur kantitatea, baina gehiena plazaolako presak desbideratzen du, plazaolako zentralan eskatzen da, berriz ere desbideratzen da, berriz ere, eta fijatzen bazarete, ura ez du ibaitik. Hauetako bakoitza da ibai adarretako bat. Orduan, ura, besterik gabe ari gara, pasatzen turbinatatik uskeri bat ekoizteko. Hau da, Andoainen jabegotza den Bertxinko zentral hidroelektrikoak hartzen duen ura, eta ez dakitzen bat ekoitziko duen, baina 0. Eta honekin lotuta, azkeneko urtetan lanean ari gara, erakundeekin, ibaien errestaurazioan. Eta ibaien errestaurazioa iruditzen zaidela desazkundearen adibide oso on bat. Ari gara, garai baten estrategikotzat jo ziren baliagaiak uzten, pentsatzen dugulako ez zuela merezi. Hemen daukazute Enobietako urtegi artikutzen, ustu eginda eta alde batera utzi da. Hau da Urdailuko presa garai baten ura Donostira eramaten zuena, ura errekatik joan dadila eta ez kanal hortatik. Edo, beste hainbat lekutan egin ditugun errekak basatiago bihurtzeko egin ditugun lanak. Eta hau, izan daiteke batetik, kontzientzia ekologikoa piztu zaigulako, baina zeri bakarrik, hemen daukazutena da, mundu mailan, dauzkagu milaka eta milaka presa zartzen ari direnak, eraiki zirenean, epe muga baterako eraiki zirenak, eta gaur egun arrisku hutsa direnak. Orduan, hor dago, erronka handi bat, hasi behar dugu, atzera egiten, eta hasi behar dugu ibai horiek naturalizatzen. Garaiak aldatu ala, erronkak ere berriak etortzen zaizkigu,
Eta lehen erakutsi zuet, ibaiek garai baten baina askoz ere kutsadura gutxiago daukatela, bai, baina orain daukate askoz ere kutsadura konplexuago bat. Ze, gero eta sustantzia gehiago erabiltzen ditugu, eta hemen daukazute esateaterak hau da Ebro ibaiaren arroa, hemen dago Gasteiz, hemen dago Iruña, eta hauek dira bertan topatzen ditugun antiinflamatoriak, antidepresiboak, farmakoak. Mota guztitako, horiek dira ur medizinalak. Mota guztitako farmakoak topatzen dira bertan. Eta kontua da, gero eta gizarte zarkituago batean, gero eta gizarte medikalizatuago batean, bueno, hartzen ditugun botiken parte handi bat, gernuarekin, uretara doa. Lehen esan dizuet, egin direla, bueno, uraren kalitate asko hobetu da, araztegi asko egin direlako, baina araztegi horiek ez dute dena konpontzen. Esate baterako, Kataloniako hainbat lekutan, ibaiek daramaten uraren 80-90% araztegitatik etorritako ura da. Eta edaten den ura, da bigarren edo hirugarren aldiz araztutako ura. Hori Euskal Herrian, ez da horren bestera iristen, baina hemen ere badaukagu. Bai? Eta orduan, hemen daukagu erronka bat, bueno, arazten dugun ur honek ze ondorio dauzka. Eta hori, nahiko zaila da jakiten, ze esate baterako hemen hurbilen daukaguna da sorabilakoa edo adunakoa, horian bertan, eta neurtzen baldin bauzute uraren kalitatea, araztegiaren gainean eta azpian, ez duzute diferentzirik sumatuko. Gora gotik ja kaltetu da dagoelako. Bueno, ontarako, hau ebazteko egin gendun esperimentu bat munduan behin bakarrik egin dena, Elgoibarren, hor daukagu Apraizko araztegia, hau da Deba ibaia, Apraitzek Debara isurtzen du bere ur araztu hori, eta Deba ja oso zigortuta iristen da Elgoibarrera. Bueno, orduan egin genuen zen Apraizko erreka hemen ondotik pasatzen dena, eta inongo kutsadurarik etzukena, horren azkeneko 100 metroak kutsatu, hemen jarri ikusten zuten isurketa horren bitartez. Bai? Da oso araztegion bat, eta horren efluentea gero oso diluituta dago. Hau da, 1/3 bakarrik diluitzen dugu. Eta, hala ere, bertan neurtu ditugun gauza gehienak ikusten dugu efluente horrek eragina bat duela. Hau da, oraindik hor farmako pila bat topatzen ditugu, gauza pila bat, hemen daukazute errekak daukan autodepuratzeko gaitasuna, eta bueno, hau da, isurketa sortu zen momentua, eta horrez geroztik, hemengo azkeneko tramoan ikusten dugu gaitasun horrek behera egiten duela. Beraz, oraindik, falta zaigu koska bat gure ibaien egoera eta barrobetzeko, eta badaukagu zer konpondu. Beste kezka garrantzitsu bat da biodibertsitatea, lehen aipatu dizuet, badauzkagu hor arrakasta handiak, izokina aipatu dut, eta bai, izokina hobetzen ari da, baina hemen daukazute esateaterako, hau ez duzutela ezagutzen. Horiek dira uretako ostrak, horiek perlak ematen zituzten, eta garai baten diru pila bat ateratzen zen horietatik. Gaur egun bidasoan gelditzen dira gutxi batzuk, herriberan, Nafarroko herriberan besteren batzuk, baina oso talde mehatxatua da. Eta bereziki badauzkagu espezie batzuk izugarrizko ardura eskatu beharko liguketenak, ze munduko populazio bakarrak edo bakarrenetakoak Euskal Herrian dauzkagu. Horien artean daukagu esate baterako bisoi europarra, hau da bere garai bateko banaketa, Europa osoan zegoen, eta gaur egon dago populazio txiki bat bereziki Nafarroko herriberan, baina oneraino ere iristen dira tarteka, eta hau dena Frantzian, Alemanian, ordenean galduta dago, Rumania beste pixka bat eta Errusian beste pixka bat. Eta zergatik azpimarratzen dut hau, bueno, ze iraungitako espezieak ezin ditugu berreskuratu. Beste gauza asko berreskuratu ditzakegu. Basoak berreskuratu daitezke. Ibaiak berreskuratu daitezke, ezeguneak berreskuratu daitezke. Espeziak ez. Kontua da, batzutan, badazkagula espezie batzuk arriskularrian daudenak, eta ez dakigula zergatik. Eta hemen daukazute horietako bat. Hau da, ur satorra, izenak diren bezala da sator bat, edo desman del Pirineo, esaten zaio gazteleraz. Garai baten penintxula erdian bazegoena eta gaur egun oso leku gutxitan geratzen dena. Eta ez dakigu zerraiogatik. Duela urte batzuk Jaurlaritzak egin zuen honen lehenengo kudeaketa plana eta diruaren parterik handiena sensibilizazio kanpainatan gastatzen zen. Eta nik galdetzen dien, baina zer ari da galtzen, insensibilidadeagatik ari da galtzen despezia hau edo beste arrazoiren bat izan beharko du, ez?
Eta kontua da, ez dakigula. Eta olako espeziekin lan egitea oso zaila da, eta hor gabiltza, aber populazioaren egoera genetikoa zein den, zer jaten duten, metapopulazioan ala mugitzen den, eta horrari garatzen, esate baterako hau da lehengo astean ateratako irudi batzuk, bitxoa hor ikusiko duzute azaltzen, muturra nola erakusten duen. Olako kakaleku batzuk jartzen dizkigu, kamera batzuk, eta ikusten dugu zer dabilen, non dabilen, eta bar. Baina, oraindik badauzkagu espeziak hemen bakarrik dauzkagunak, edo soleku gutxitan dauzkagunak, gainbera dihoaztenak, eta ez dakigunak osongi zergatik, eta erronka bada hoiek konpontzea. Bukatzen hasiko naizia, eta arrisku handia dauzkagu etorkizunerako, eta lehenengo arriskuan nire ustez da, onaino ekarri gaituen eredua. Hau da, sistema piramidal bat daukagu. Eta esaten zuten petrolio ez dakit ze urtetan bukatuko zela. Ez da urte hortan bukatu, oraindik, eman 5 urte gehiago bukatuko da. Ze piramidala izaten jarraitzen baldin badu, segituan iritsiko gara mugatara, bai? Beste arrisku bat badaukagu, nire ustez, industrializazioa, eramaten dugunean industria agroforastalera, intensifikazio erraldoi hortan. Lehen aipatu ditut eukaliptoak, lehenagotik ere hanek aipatu ditu, baina ez bakarriko eukaliptoak, hau da, baldin bagoaz, nekazaritza eta eremu rurala industrializatzen baldin badugu, azkenean, ari gara besterik gabe eredu hori indartzen. Arriskutsua da baita ere, aldaketa kosmetikoak egitea. Hemendik 5 urtera denak etortzen baldin bagara, bakoitza bere auto elektrikoan. Autoelektrikoa izan daiteke irtenbidearen parte txiki bat, baina irtenbide hori ez da izanen orain dauzkagun auto guztiak elektrifikatuta. Eta hemen daukezute esate baterako, Europa mailan zelekutan dauden zentral hidroelektrikoak eta zelekutan gorriz ari diren planeatzen zentral hidroelektriko berriak. Lehen aipatu dizuet, honek ze impactu daukan ibaietan, eta ez du ematen. Eta noski, hauen guztien gainean, klima aldaketa arrisku handia da, baina niri kezkagarri netzait egiten klima aldaketa bera, baizik eta zein izan den gure erantzuna. Adibidez. Pinuaren gainbera eta aipatu dizuet, eta batzuk egotzi diote hori klima aldaketari. Oso eguraldi errara egintzula urte batzutan, eta bar, kurioso izan zen, ze galdu zen insignis pinua, baina baita larizio pinua, beste pinu guztiak galdu dira. Abetoak ere nahiko gaizki daude, eta bertako basoak ez dauka inongo problemarik. Eta horrek iradokitzen dit, oraingoz behintzat, margen pixka bat badaukagula. Ez dakit hemengo pagadiek gradu bat, 2 gradu, 3 gradu zen bat aguantatuko duten, baina momentuz hemen, esango nuke, margen pixka bat badaukagula. Orain, hasten baldin bada, hanek aipatzen zuen bezala, prezipitazioa murrizten. Eta emariak gutxitzen baldin badira. Eta guk, horren aurrean, gure kontsumoa murriztu beharren egiten baldin badugu, presa gehiago eraiki, klima aldaketaren berezko kaltea askoz ere handiagoa bilakatzen ari gara. Orduan, iruditzen zait, hor bai oso kontutan hartu beharko genukela, zer egiten dugun eta nola moldatzen garan etorkizuneko klima honetara. Eta bueno, amaitzeko, ingurunen naturala nire ustez ezinbestekoa da bizikalitaterako. Ez da bakarrik loreak edo gustatzen zizkigula, ez hori da gure bizikalitatearen parte bat. Eta etorkizunean ez da bakarrik bizikalitaterako izanen, baizik eta biziraupenerako. Lehen aipatzen zuen, ez dakit ze mundu etorriko den. Baina eta hartzen baldin badalen unaik aipatzen zuen mundu business as usual, erdikoa ez dakit zintzen, eta hirugarrena zen mundu deszentralizatu bat eta autokratikoago bat, lurra beharko dugu. Eta nekazaritza hemen beharko dugu. Eta orain lurra galtzen baldin badugu, edo kutsatzen baldin badugu, leku askotan dauzkagun bezala lur oso kutsatuak, non egin behar ditugu gure alorrak, ez? Eta alde hortatik iruditzen zait, ingurumena dela egin daiteken inbertsiorik onena, politikoentzat ere bai, eta hor daukazute adibidez salburua. Salburua badakizute, garai baten ezegune bat izan zen, ezeguneak garai baten ziren lokatzez betetako leku nazkagarriak, beraz trainatu egin bertzen, diru pila gastatu zen hori drenatzen, eta noizbait bakarren batek pentsatu zen agian bezala hori berreskuratzea. Gaur egun horrek babesten du Gasteiz uholdeetatik,
eta horrek ematen dio izugarrizko garrantzia, garrantzi naturala, eta ez bakarrik naturala. Gasteiztarrentzat izugarrizko baliagaia da hori, paseatzeko eta beste hainbat gauzerako, ez? Beraz, batzutan badirudi gastatu egiten dugula dirua ingurumenean, nik uste dut, inbertitu egiten dugula ingurumenean. Honek baitaren arama, azkundearen midea errotik moztu behar da, baino ez, poliki, ez, lehen aipatzen zuten bezala, 2030erako behar ditugu murriztu isurketak 45%. 9 urte da, dauzkagu hortarako. Oda. Beste gauza garrantzitsua da, Elizak onta zerbait hitz egin du, ez? Gure predikzio guztiek badauzkateolako tarte handi batzuk, eta honek bistan uzten du, etorkizun da aurresan gaitza dela. Gutxi gora bera noragoa zen bai, baino ez dakigu zehazki. Eta ez dakigu, are gutxiago nola erantzungo duten, landarediak nola erantzungo duen, edo gizarteak nola erantzungo duen, bai. Eta honek eraman beharko gintuzke estrategia malguak bilatzera. Ez egitera inbertsioak pentsatzen duguna, hau 50 urterako da, hemendik 50 urtera ez daukagu idearik ere ze gizarte eukiko dugun. Eta orduan, hasi behar dugu askoz ere gutxiago pentsatzen globalizazioan eta askoz ere gehiago pentsatzen hemen zer egin beharko genduke, 0 kilometro edo nahi duzuten bezala. Eta nik uste dut galdera dela nola hasiko naiz ni desazten. Eta gero egia da, Trump, Biden eta ez dakizein eta beste batzuk, edo Bill Gates eta daukatela ardura handiagoa bai, baina ni nola hasiko naiz. Baina ez nola hasiko naiz hemen diko 20 urtera. Ez, gaur. Eta zenbat eta gehiago pentsatu hontan, gero eta gehiago ikusten dut, hemendik mende batera epaituko gaituztela. Hemendik mende batera atzera begiratuko dute eta esango dute, zuen aurrekoek ez zekiten, baina zuek jakintzen duten lehenengoz, klima aldatzen ari zinetela, mundua bukatzen ari zela, eta bar, zer egintzen duten. Eta bi aukera daude, esatea saiatu zineten, eta horri esker gauden bezin ongi, edo ezain gaizki, edo jakintzen duten eta etzen duten ezer egin, eta horregatik gaude horren gaizki. Eta hori dira gure bilobak. Epaituko gaituzkete. Baina ez dago beraien esku baizik eta gure esku, haiek ze erantzun emango duten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arturo. Ez dakit pesimista edo optimista izan da izan. Bueno, oso interesgarria. Oso. Ustete argazki oso, bai ez? Goizeko zea guztirekin oso argazki realista edo geratu zaigula, ez? Eta, bueno, galderak ere jarri dituzu hor, eta norbaite galderaren bate, badaude, hor bat, Aitorrek, gero Unai, aurra Aitor, geroan, baitare, eta gero Unai. Bueno, igual hasiko naiz, Arturokin un galdera bukarako errekin, ez nondik hasi, zentzu hortan zorionak eta eskerrik asko antolatzaileei, UEUi jakinei eta zurbilgo budalai, nik uste jau antolatziare badala soz, ez? Unaiek esan du mundu guztian gertatzen gauza badala, ez dakiz er, baina bueno, gai hau mai gaineratzea ontaz hitzeitia eta pixkat ikuspegi desberdinak ekartzea dela lehenengo pauso bat oso importantia. Goizeko saio ben ondorio bezala niretzako, eta ekarriko eta asteburuko beste jardunaldi batzutako esaldi bat, teknologiekan punteruena emetxe dakaula. Eta dala zuhaitzak, naturan ziklua, itxasotikan babesteko meandruak eta olakoak, eta nik uste horrei garrantzia berezik eman mertaiola, ez? Osea, baita igual dakaun gizakien, ez dakit, arrogantzi punturik kendu, eta igual dana kontrolatu dezakegun idea hori gainetik kendu, eta espazio utzi naturai, ez? Eta Holandako kasua bezala, ibai bere leku utzi, meandura bere leku utzi, eta barra, ziken nik uste, ni bentzat personalki ondoriotako bat hori. Gero baita ere Arturo baina epatu petrolioa, ez? Eta negun hauetako hitzaldi hauetan baita ere beste aspektu importante bat, aldaketa klimatikoekin lotuta da krisi energetikoa. Baliabideen krisia eta materialen krisia. Petrolioa igual ez da bukauko, baina bai bere eskuragarritasuna bukauko ala segurazki ez, edoia gutxitzen joangoa, eta hor beste paradigma bat agertuko zaigu, eta orduan horrekin lotuta, eta igual hau Arturontzako galdera zuzena,
kontuan hartu eta petrolioa gutxitzen jungo ala, plastikoa gutxitzen jungo jala, materialoi gutxitzen jungo jala, nik suposatzet plastikoa saioko gala gaur egun ordezkatzen kontsumo mailakin jarraitu nahiko bagenu, papelakin, egurrakin eta holako materialekin. Nondik ateako du papel hori, Euskal Herriko basuak gustuko diteu plastiko hori ordezkatzeko, kanpotik ekarriko deu, ez dakit, aber hori aurra ikustean, petrolioan gutxitze horrek Euskal Herriko basuei ze inpaktu erengo joten. Bueno, nik uste dut erantzuna nahiko argia dela. Hau da, saiatzen baldin bagara mantentzen daukagun kontsumo maila, porrotera goaz. Basoek ez dute emango hortarako. Egin dezakeguna da baso guztiak soildu oso denbora gutxian, baina gero geratuko gara basorik gabe, ez? Orduan, irtenbidea zalantzarik gabe desazkundea da. Ez da posible, ez da bakarrik ordeztea lehengo plastiko kontsumoa orain beste zerbaitegatik, edo lehengo erregai kontsumoa orain beste erregai bategatik. Petrolea, gauza bera, beroketarako eta egurrarekin ordezkatu daiteke neurri batean, baina alare hasi behar dugu bilatzen askoz ere arinagoak diren bizimoduak azkenean, gure bizimodu aldatu behar dugu. Nik uste dut horrek ez daukala inongo bueltarik. Lehen, por cierto, Lorea galdetu diozu Elisari noiz hasiko diren etxeak botatzen. Bai? Itxasogonen lerro bai. horiek. Bueno, eta Elisak esan du ez dugula, Elisa nola baikorra den esan du ez dugula hori ikusiko, bueno, zuzendu egin bertzaitut, ikusi dugu hori. Ez itxasogatik, baina martutenen etxeak bota dituzte uholdei aurre egiteko. Zeuden ibai gainean ere ikita, ez? Nola da... Txomineneak hortan, eta atzeratu egin dituzte etxeak. Eta gero eta gehiago, hasiko gara loako guztak ikusten, orain da 5 urte edo 10 urte pentsazinak zirenak. Ni nahi nun galdeu, esan dezu errekak daudela garbillo, eta galdeu nahi nun, aberrez ote dan, porque guain industria daon Txinan edo Indian edo la, guain ez da bain beste industria Euskal Herri, no, zeba izango zen, araztegiagatik o bi gauzak igual? Bi gauzak, bueno, industria, nik ontaz desente hitz egin dut honen bultzatzaile izan ziren kudeatzailekin, erakundeetakoekin, eta esaten zuten 70. hamarkadan, 80. hamarkadan, eta hasi zirenean enpresa hauei, esaten daizu, zuek jarri beharko zute araztegi bat, edo zerbait, enpresa batzuk esaten zuten ez imposible. Kontuak ez dira ateratzen eta nahi baldin baduzute enpresa itxiko dugu. Eta orduan, enpresa zikinenenak desagertu egin dira. Batzuk beste leku batera eraman dituzte, baina beste asko desagertu egin dira, ze gainera enpresa bezala oso txarrak ziren. Orduan, gaur egun paper fabrikak badaude, baina ez dute garai baten bezin beste inolaz ere kutsatzen. Eta gero, asko egin du arazketak. Arazketa urbana oso importantea izan da. Eta egin du baita ere kontzientziazioak. Hori ibaian, lehenengo isurketen inventarioa egintzen 1970 okerrezpan dago. Frantzitik etorri zen enpresa bat egitera hori. Eta da, harrigarria irakurtzen zu deskribapena eta esaten du, Ormaiztegin dago lixiba fabrika bat. Lixiba erabiltzen da gero papera egiteko. Lixiba fabrika hortatik bera, 10 kilometrotan, erreka dago, nola jartzen du, kauterizado. Hala, ez da ezer bizi erreka hortan, lixiba horren eraginez. Eta jendeak onartu egiten zuen. Gaur egun, nik uste dut hori inork ez lukela onartuko. Orduan, segurazki gaur papera egiteko ez dakite lixiba gutxiago erabiliko da, baina erabiltzen baldin bada ere, hori egiten du fabrikak ezin du bota hondakina errekara normal. Beste prozedura batzuk behar dira, ez? Ez dakit erantzun dizudan. Bai, igual pixkat, hemendik mundu mailako ikuspegi batera ere bai, Ze nik uste hemen bai, da reflexio puntua eta bertzuk nola erantzutezun, honi. Horrelako ataketan gaudenean, osea, egin behar bai, baina gizarteare kostatzen zaio eta orduan badakigu ze behar, osea, badauzkagu behar batzuk, baina nahi ez egin tearen arazoa daukagu ere bai. Denok, eta hori da daukagun paradoxa bat, bai? Eta nola hasi desasesten eta gure bizitzari, osea, bai, egin diezaiokegu galdera hau, hemen gaudenoi, kalean daudenei eta batzuk esango dizute, eta gehiengo batzuk esango dizute ez zutela desasi nahi, bai? Punto.
badakigu egin behar dugula, baina ez dugu nahi. Hau mikrotik makrora eraman da, herrialde batera eraman da, Europara eraman da, edo nire ikuspuntua da, konfliktoa ikusiko dugula ez hemen gure kaleetan, baizik eta ikusiko dugu mundu mailan. Eta hemen datu bat, uste importantea dela jakitea, karbono neutraltasuna hitz egiten dugunean eta IPCC-ak bere agertoki guztietan jadanik esaten duenean, 2050-erako bide horretan, karbono neutraltasuna lortzeko, karbono neutraltasunak ere esan nahi du izugarrizko inbertsioa egingo dela karbonoa surgatzeko, bai, mundu mailan. Hemen daude 2 puntu, bat, business as usual hori mantentzeko, hemen daude korporazio handiek eta interesa handi askok, eta inkluso jendeak aldaketa hori ez egiteko, esango du, guazen gure pinuak berdetuko ditugu, eta esango dugu pinu hauek erabiliko ditugula karbono neutraltasunerako bidean beharrezkoa dauzkagulako. Hau da, gure estrategiak jantziko ditugu beste modu batera, edo gure diskurtsoa aldatuko dugu, gauzak aldatu gehiegi ez aldatzeko. Baino, honek badauka beste deribada bat, eta kalkulatuta dago, karbono neutraltasun hori lortzeko mundu mailan, beharko dugula mundu mailan India bezalako 2 herrialde guztiz, azalera guzti hori plantazioetan munduan. Eta non jarriko ditugu horiek? Nun? Edo basoak existitzen, baso naturala dauden lekuetan, edo jendea bizi den lekuetan, edo nun? Orduan, esan nahi dut, ataka oso importantea da. Hemen erabakiko ditugun gauza txikiak desaskuntza hori benetan ez emateko, baizik eta jantzi dezakegu diskurtso bat, desaskuntza egiten ari garela, eta gauza txikiak hobetzen ari garela, makroan, planeta mailan, horrek izugarrizko eraginak izango ditu ere bai, gure etxeko lanak beste batzuek egiteko behartuko ditugulako. Eta ez dira edozin etxeko lan izango. Eta orain txertan, eta honekin bukatzen dut, aurten bioanistasunaren konbentzioa badirudi, aterako dela, 30 ditzen den, 30 ditzen den estrategia dela mundu mailan, naturaren 30% babestea, babeslekuak izatea, legalki babeslekuak izatea, hori 2030-erako. Berriro, nun jarriko ditugu. Orduan ematen du, mundua dijoala business as usual traje berri batekin. Jarraituko dugu betiko martxan, baino, India bezalako 2 leku beharko ditugu plantazioetarako, naturaren 30% hori babestuko dugu rifleekin baldin bada ere, eta hor bizi direnak, beraientzat okerro. Esan nahi dut, zuk nola ikuste duzu, hemen Euskal Herrian egiten diren hobekuntza horiek, bai, baino gure bizimodua, bizikalitatea edo gure nahi aldatze horrek zer eragingo duen ere bai beste hainbat txokotan, ez? Bai, guztiz arrazoi daukazu, da, herrialde aberats bezala, errexena da gauzak externalizatzea. Jarraitzea lehengo bizimoduarekin, baina, dirua ordaintzen dute Amazonian zuaitzak landatu ditzaten. Edo lehen aipatzen zuena, alako industria daukagu hemen gustatzen zaiguna, kanpora bialdezagun. Errauskailua egin beharren guazen zaborra esportatzera. Eta beste leku baten erre dezatela. Hori, irten bide, hortarako beti tentazioa daukagu. Baina iruditzen zait, hemen informazioa zabaltzen den denean, kaskagorra garela, baina orgelak ez. Eta horren adibide honena, musukoarena, eta orain da urtebeteko konfinamenduarena da. Orain esan dute zela legezkoa izan, eta ez dakiz zer, baina orain urte eta hilabete batzuk, ataka oso estu baten egon ginen. Eta izan zen, edo gaizki pasatuko dugu, edo okerrago. Ez dago soluzio honik. Eta itsasmailaren aldaketarekin, edo klima aldaketarekin, eta gauza bera da. Edo eukiko dugu etorkizun txar bat, edo okerragoa. Honik, klima ez dugu geldituko klima aldaketa. Zeroan. Lortu dezakegu hori, gradu terdi, eta hori izango da, itsasmailaren are, uste dut, mende pare baten gutxinez jarraituko dula itsasmailak igotzen. Orduan, gizarteak iruditzen zait, erakusten baldin bazaio evidentzia, argia,
hartu ditzakela edo onartu ditzakela, nahi baldin baduzu, erabakiak berez pentsazinak liratekeenak. Nik hasi zenean Wuhan itxi zutela eta bar, esaten hori imposiblea da, Europan ez da inoiz itxiko hiri bat. Jo, bete-betean asmatu nun, bai? Eta iruditzen zait, behar dela informazioa. Eta askotan gertatzen dena da, business as usual, sektore oso garrantzitsu bat dagoela desinformazioa zabaltzen. Ez? Klima aldaketarena orain da 40 urte oso argi zegoen, baina pasatu dute urteak eta urteak eta urteak esaten ez hori naturala da. Bestela gizakiak sortutako baldin bada ez behintzat petrolearen sektoreak hori besteek egin dute, eta hori bezala beste sektore askok, ez? Beti badago, eta gainera asko saltzen du. Asko saltzen du esatea, ze arazo eukaliptuak ez ditugu nahi, baina orduan itxi beharko dute zikuinagako fabrika. Bueno, honek kostu bat eukiko du, eta kostu handi bat eukiko du gizarte moduan. Beraz, hasi beharko dugu imaginatzen, kostu hori nola ordaindu du guztion artean eta zeirten bide eskaini. Baina iruditzen zait, iritsiko dela momentu bat, eta nahiago nuke orain balitz eta ez hemendik urte batzutara, hasiko garela onartzen, orain arte onartzen ez ditugun kontuak, eta orduan hasiko gara gainera pentsatzen bietan, lokalean eta globalean. Ze konturatuko gara, lokalean bakarrik jarduten badugu eta globalari begiratu ez goazela inora. Bueno, hemen txutziko dugu, goizeko saioa, orain bazkaltzera,